Kaixo! Begira ze perla! Matematikaren sekretu guztiak. Niri beti gustatu izan zaizkit zenbakiak asko. Eta gainera, egundoko erreztasuna daukat nik kalkulutarako. Ze gauza. Petardo hau liburutegitik pasaduk arrisku bizian gaudek! Zer, txirrizpio, orain ere fantasmadak egiten? Ez hautzen duzuen nire leloa, Men sana incorpore sano. Iritsi duk, ide talentua, frogatzeko ordua, xapaburu! Ea, zenba dira, 553, gehi 257. Mila! Zenbaki borobila! Mila, justu. Ba, txiri pasa esmatu duk. Ikusiko diagu oraingoan. Emaiok, txiribiton! Ea! Bederatziren errokarratua? 3! Genio utza naiz! Eta plasta mortala! Adi! Munduko galderari zailena jarriko diat! Ea, zenbat dira, bat eta bat! Bat eta bat! Bat eta bat! Bat, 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 bat. Zenbat? 11. Mesedez, suspenso, 0, patatero eta zapatero. Mesedez, baboio, mundiz guztia esakik, bat eta bat, ez direla 11, baizik eta 12. Barkatu, nahastu ini naiz, 13. 14. Bai! 14. 15. Aski da, mirri eta txirbiton. Gizadiaren aurkako biraoa dau. Hau kulturaren aurkako txikizioa besterik ez. Txirri metxedez, matematika saio katastrofiko besterik ez duk izan, Celebrekeria bat, guri izugarri gustatu zaizkigu beti, celebrekeriak. Jacinta, kalean da bilbeti sombrerua jantzita. Inil Maria, burua eragin eta farola kautsita. Puskarrontzi desente, Vicente potente, babarrun kiloter ditian du de repente. Ene Vicente, adiskiden xudurra korda biltzatente. Irribarretako za, celebrekerietan, igia algaraz, gure celebrea. Neskato txingo, maialen turingo,
somatu eskero lanari aldegin. Gora San Fermin, Fandango porru xalda martxatarinari. irribarreta poza, xelebrekerietan, igia algaraz, gure xelebrea. Handi ustetan beti denez Salvatore, txuspa txarangan dugu direktore. Alba balore, Frak luzea jantzita hor dabil dotore. Desastrerik behar bada, xotero bombero, hausokoek diote da gola ondoero. afaldu ezkero, Sirena probatzen du kamioian gauero. irribarreta poza, xelebrekerietan, igia algaraz, gure xelebreak. Irribarreta poza, xelebrekerietan, igia algaraz, gure xelebreak. Arratsaldeon, subdito maiteak. Gaur, egun garrantzitsua niretzako. Geltokiko erregina izendatu naute. Eta bihotz-bihotzez, prometitzen dizuet, inoiz existitu den agintaririk onena izango naizela. Salam alaikum. Maalaikum salam. Salam alaikum. Maalaikum salam. Arratsaldeon, herritar itxusiak. Gaur, egun aparta da niretzat. Geltokiko faraoi autoproklamatu naiz. Eta ezagutzen nauzue. Inoiz ezagutuko duzuen agintari ganoragabekoena izango na! Barkatu, Tutankamon. Baina ni, zu baino lehenago iritsi naiz. Eta beraz, nik aginduko dut hemen. Nahastuta zaude, txulufrina. Agintari izateko tronoa behar da. Eta ni naiz hemen tronoa duen bakarra. Eskasa, baina tronoa. Orain, eseri egingo nahi. Arrazoi duzu, Arrazoi duzu. Faraoi galanta zara. Artaburuen faraoia. Ara, in nomine patri, et fili, et espiritu santi. Amen! Erregina guztiak egoskorrutxak dira. Tira, aurrerantzean, bandolero izango naiz. Bandolero! Venga, bandoleroarekin! Marcha! Marcha! Venga, hop, hop, marcha! Marcha! Ezkerretik! Marcha! Kokoteraino nago, kokoteraino! Eta gaur, manifa itzela egingo dut neure oinarrizko eskubideen alde. Eta gaiztoen alde, gora gaiztoak! Txa-txa! To, nire leloa! Kakusai potxolo, zuek masalo! Kakusai potxolo, zuek masalo! Kakusai potxolo, zuek masalo!
tres gentlemen, monsieur et madames, signorina aspirina. Begi bistan duzue, nazioarteko hizkuntzalari ospetsua Mirri Spitinglis. Kontxo, mortadelo ematen duk, motel. Horixe, frantzesez, mortadele. Alemanieraz, mortadelofer. Eta italieraz, mortaledino. Euskaraz, mortaburu. Aizak, Mirri, hobetzen ari aiz, Nire burua ilustratzen hasi aiz, 2 minutuko ikastaro trinko egin diat, munduko hizkuntza guztietaz, ondo jabetzeko. Orduan, poliglota aiz, Hori txiribiton, por si acaso. Ba, Mirri mesedez, ilumina gaitzak ire jakinduria paregabearekin, eta ezaiguk, nola esaten diote Frantzian kafesneari. Kafe, ole, torero. Eta Italian mutilko eskorrei? Segun. Batzuetan ragazzo, eta bestetan bambino. Txibiton, ire galderari, merezi bezala erantzungo zioat. No, aizeak, pitinglish talentosoa. Zaiguk, zeizkuntzatan agurtuko luke kakusain maltzurrak basauriko publikoa. Zeizkuntzatan. Kakusaik eta gaizkile guztiek izketa modu berbera daukate. Gaizkilera! Eta honela xe agurtuko lukete. Uste diat bai kakusaik eta baita beste gaizkile guztiek ederki ulertu dutela, denak iguala baitira. Tira, Mirri, benetan deabru txiki aiz, xomorro aiz. Je ne suis pas le xomorre, ja non son xomorrin, Io no sono xomorrino. Zer nexen izaten, babolio, zuke zer bertzen, argizago, nien nahi xomorroa. Nien nahi xomorroa, bakarrik ditut begi, xeato xona laguna, etxaitez joan iezi. Jolastu nahi batuzu, Mirri beti dago presto, zenbat eta gehiago, orduan eta hobeto. Gustokoa dut dantza eta gozoa jatea, niretzat hoberenak saltza eta merengea. Kirola egiten dut, aspertuta nagoenean, surfean ibiltzen naiz gure etxeko baineran. Odei beltzak xeruan, hasten badira tantoka, kaleko putzuetan, ibiltzen naiz nixaltoka.
da inon irriren pareko. Baldin badago Pepillo gauza guztien gainean. Ederki bat, orain erruletari gogor emango dion pertsona bat behar dugu, jaba. Hori da, erruleta astintzeko lagun bat. Mordoa etorri da basaurira. Begira, bueno. Jaba, pertsona jator bat behar dugu besteik ez. Ikus dezagun ba, gaurkoan zein ateratzen den. Jaba, isiltasuna mesedez. Andrea Monrokle! Bueno! Jaba, Andrea! Etorri, Andrea, etorri! Arratsaldeon, Andrea! Arratsaldeon! Andrea, ongi esan aldu zure abizena. Monrokle da? Monrokle. Kle, hori da, ederki. Aizu, Andrea, zuk erruletan aurpegi bat atea barko bazenu, zein ateatzea gustatuko litzaizuke? Paiazoren bat, kakusai, zein? Pepillo. Esan bat. Pepillo? Tira, hori eskaxaukiko ez lortun, Pepillorekin. Begira ze dotore etorri den, neskapolitau, Erromako zubiaz jantzita, ze bazkaldu duzu? Espagetiak. Espagetiak, ze mordoa, asko? Tripa bete? Oso ondo! Noski, nartxetortzeko, Andrea, azken galdera. Norbait agurtu nahi alduzuela hemen telebistan zaudela aprobetxatuz. Inorrez? Bueno... Jesus, neska! Baina nolatan, zure ama erez? Nire ama dago. Bueno, ba, musu bat dialiko jogu. Musu handi bat zure ama, ederki! Oso ondo, ama agurtu dugu, eta horren lan egin behar dugu pixka bat, Andrea, katxinuloak ipintzeragoa! Guazen ba! Guazen! Falta da, Opari bat tokatuko zaizu, eta lasai, opari mordoak onak diata, Lasai, lasai. Opari ederrak ditugu. Baina sorgina dokagusoi tokatzen bazaizu. Kontuz, kontuz! Lasai, Andrea, zorte honakiko duzu da. Hartu erruleta, eta emango dugu! Gogo gabe man, ez da? Zer esan dizugu sorginetak Tira, ba, urrengoan gogo gehiagorekin eman barko diozu, izan ere gaurko oparia, sorginaren erratzikina da! Hemen txedaukazu, Andrea! Bueno, eska! Zingo dezu erratzarekin. Sukaldera pasa, ez da? Alagian egan egiten du, probatu ingo dugu, gero arte lagundu!
grabak egitea, eta protesta egitea, ezta? Eta purrustaka ibiltzea, ezta? Txatxa! Oiukatu denok nirekin batera, Mongoliako independentziaren alde! Alabin, alaban, alabin, bon, gora, kaku, da Gengis Khan! Listo, Txiribitón. Informatika ikastaroa martxan dago. Ordenagailu erabiltzen duen lehenengo elefantea izango haizi. Sakatu intro. Txiribitan, potolon! Ederki luzitua, Txiribitón. Orain, sakatu, enter. Txiribitan, puiskerran! Dominatu ire ipurdi gizena, Txiribiton. Sakatu insert coin. Txiribitan, kokolon! Txiribitón, zerri baino kerrago portatzen ari aiz. Txiribitón, orain, sakatu, ubebikoitza, abildua, babolio.com. Txiribitan, australopithecus! Txiribiton, iretzat notizia txar bat zeukeat. Informatika azterketa ez du gainditu. Eta beraz, hemen daukak ondo merezitako diploma. Orain lotxatuta, A fastidiarse. Ai, Txiribiton, askotan asto galanta izateaiz, bai. Baina gure aspaldiko laguna aiz, eta munduko gauzari garrantzitsuenetako bada hori, lagunen itzala. Eskuak lotu eta gogoak batu, elkarri heldu, beldurrak usatu, bozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala. Xorion txua adiskide bat duena, benetan aberatsa baita.
ezazu landare txiki baten antzera, loratuko da udaberrian. Eskuak lotu eta gogoak batu, elkarri heldu, beldurrak uxatu, pozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala. Eskuak lotu eta gogoak batu, elkarri heldu, beldurrak uxatu, pozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala, beti gurekin lagunen itzala. Gauza bat besterik ez du nahi. Erruleta, Pepito. Bai, nagusi, erruleta. Bueno, baina... Hau alda lan egiteko ganora, ke ba! Nazkatzen hasia naiz, Bueno! Ederki, eta orain basauritar guzti hauek, kutxatik norra aterako dugun zain dauden oski. Bueno! Ia ba. Bat aukeratuko dugu. Jende pila! Guzti hauetatik bat aterako dugu. Ia bazein den. Mikel Fernández de Gamboa! Haupa, Mikel! Mikel, atxaldeon, Mikel! Aizu, Mikel, zuan gaztetxoa zea, baina galdera bat, haunditan ze izan nahi duzu? Ez daki. Ez dakizu haindikan, adibidez, astronauta, edo irakaslea, ez dakizu ezer? Ez. Haindikan ez, denbora badaukazu hori erabakitzeko, Baina pentsatu, behar bada igual egunen batean, tren makinariaren laguntzailea beharko dugu hemen. Aizu, baina konta iguzu, non pasatu dituzuzuko porrak? Sopelanan. Non, barkatu? Sopelanan. Ez da, ber? No? Sopelanan. Sopelana! Bueno, dotore! Sopelana! Kategoria! Aizu eta Mikel, azkeneko gauza bat, norbait agurtu nahi alduzu, mendikan. Ama. Ama, non daukazu? Antxe! Venga, Bueno, vamos! guztionti bat amarentzako, eta gu jolasean hasiko gea. Primera, dos ondo, zatoz nerekin, orain, erruleta astindu behar duguta. Ederki Baina, ba. ezagutzen dituzu erregelak, Bueno, erregelak ez dira, aholkuak, ez kakusai, eta ez sorgina. Lasai, Mikel. Bestela. Zu kontzentratu eta pentsatu gauza batekin. Erratza batekin edo. adibidez, bizikleta. Euskal Herriko mendi guztietatik eskursio bikainak antolatzeko bizikleta zoragarria! Bueno. Aizu, Mikel, konta iguzu nora joan behar zara bizikleta erraldo jonekin. Frantziako turrera gutxienez, ez? Noski, eta bantxe, horregatzen hasiko gea. Guazen, Mikel! Venga, guazen! Guazen! Hori da! Irakurri arretaz! Gora intxorta eta basauriko txerrikorta! Gora intxorta eta basauriko
Ministerioan on, Juanitan, taran, tan, tan. Misio super sekretua da hau. Txiribinor printzesaren merienda zaintzeko laguntzailea behar dut. Altua, argia eta itxura honekoa. Señorita, begiratu nondik xabiltzen, Haze fitxajea, Logroño komandantea. Ara, nire laguntzaileak, begirada zorrotza izan behar du. Eta agin zorrotzak. Eta batez ere, izaera zorrotza. Bueno, beste inor etortzen ez bada, txotxolo honekin konpondu beharko dut. Aukera bikaina, Mirri Holmes. Zuk bai eta nik ez. Ara, merienda ondo zaindu behar dezu, Merienda ondo zaindu. Berehala nator. Askaria bigilatzea miliskatuta dago. Hurbiletik egingo dut gainera. ¡Apa fandango! ¡Viva Verango! Basauritar arruntak! Txiribinor printzesa gurgarriari zor diogun errespetua erakutsi behar dugu! Txiribinor printzesa oso demokratikoa denez esaten du herri xumeak nahi duen guztia egingo duela! Tira, eritziz aldatu du, guztiz tiranoa izango da, baina hori bai oso bihotzonekoa. Agur eta ore, Txiribinor! Txiribinor, nor, hau alda Leonor. Printzesa Torrante honi, Txiribitonen antzartzen dio panik, Bai zera, Txiribitonek hitz egiteko turuta erabiltzen du, eta bere maiestate gorenak berriz, zerutiar trompeta! Jopenas, ay. Printzesa tiranoaren askaria lurrundu egin da. Zer egingo dugu orain, Baldomero? Lasai, askari tradizionala improvisatu egingo dugu. Bukatzen ari nahi. Tira. Azken tantatxo bat.
beroa. Prestatu berria. Putru de foie. Eta bonboiak? Tira, horretarako intimidade pixka bat gehiago beharko nuke. Oi, denok batera, Ai, pintxo, pintxo, gure txakurra bata. Pintxo, pintxo, bere izena du. Txuri beltza bata, ez du koskeriten, begi bat izten zen. Ferrero José. Bere gorentasunak dio, orain gozerik ez duela bat ere. Barkatu, bere gorentasun goienak dio, gorain gozeak amorratzen dagoela. Eta dio, bera merendatzen hasi aurretik, bera jandetzen hasi aurretik, merienda beste persona batek probatu beharko duela. Adibidez, zuk, Juanita. Hori nire laguntzaileak egingo du. Mirri honegin. Ezin dute, ni dietan nago. Tororo! Tororo, tororo, puntxuakom! Ara, monarkiari kasu egin behar zaio. Beraz, atxilotuta zaude. Txaketera, flautista! Askatu! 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 Gozea du bere gorentasunak, bai printzesa maitagarria, Tori, jogur pote batek on egingo dizu! Lai! Gure printzesa maitagarriak oiasko errea jaim nahi balin badu, oiasko errea izango du! Bere gorentasuna, oiasko errea. Light. Askatu! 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 Alejo! Basurdea, xorixoa, eta urdaiazpikoa santxan. Light!
izango zara, baina ni detektibe ausarta. Borboi fanfarroi, atxilotuta! Hori, angiolillo! Anarquista! Arribista, trompetista! Askatu! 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 Baina, joan egin da, eta zer egingo dugu orain? Atxeden hartu, Mirri? Atxeden hartu? Txiribinor, absolutista! Txiribitor, txovinista! Juerguista! Ekilibrista! Gora Republika! Errepublika gora! Zer, Pepillo, ongi pasatu alduzu. Oh, bai, nagusi. Laster handia izan da Basauriko lagunak bisitatzea. Bai, egia, baina orain, makinari kapela buruan ongi plantatzeko ordua heldu da. Bai? Zergatik? Bagoa zala? Bai, bagoa, zaizue, eskerrik asko gurekin egon zaeten guzti guztia. Bai, eskerrik asko, Basauri, eskerrik asko, Eta izue, egin txalo, iratxo saltxero eta gure dantzari trebei, bazterrak nazten hasi aurretik, Ja ba, hop, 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 hop. Hop, hori da, ongi, nahikoa. Aizue tren alertzear dago eta bakarrik 3 eserleku libre gehatzen dira. Lasai, orezko eserleku horiek jabeak badituzte. Txirri, Mirri eta... Trulalai, alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, alza Felipe, trulalai. Tamparrapatan, bihar Bilbora noa, tamparrapatan, peseta bikotan. Tamparrapatan, bihar Bilbora noa, tamparrapatan, peseta bikotan. Geolimo, entzun zazu, neska txarrekin ibiltzen zarazu. Maria Jesus, entzun xasu, mutil txarrekin ibiltzen xarasu. Aita datorren nian, ama datorren nian, etxetik kanpora bialiko zaitu. Aita datorren nian, ama datorren nian, etxetik kanpora bialiko zaitu. Altza Felipe, trulalai, alza Felipe, trulalai. Alza Felipe, trulalai, alza Felipe, trulalai.